Labur esan da, izango litzateke ekintza ezberdinak edo jarduera desberdinak egitea eskolako umeekin eta gurekin bizi dian pertsonekin batera. Harremana pixka sustatzeko, gurekin bizi dian pertsonak hain isolatutak ez egoteko, azkenian gainea beti umeekin harremanak edukitzea gurekin bizi dian pertsonentzat garrantzi handia daka. Beraientzat, animoentzako, normalian edo egondianean ekintza desberdinak umeak etortzen diala egoitzara, nabaritzen zaila aurpegian, euskara naiz eta ez jakin, umeak bakarrik inguruan eukitzea beraientzat alaitasuna da, bere eguneroko bizitzan askotan egoera zailak bizi behar izan dituzte, edo beraiekin bizi dian pertsonak hiltzen joaten dira, orduan, horrelako ekintzak beraientzat da alde batetik egunerokotasuna mozten du, beraien eguneroko erritmori mozten du eta berritasun hori bai onura dakarski, eta gero umeekin egotea. Umeekin egotea beraientzat da izugarria. Orduan guretzat aukera aurkitzea da pasada bat, honeaino etortzea eta egin duten lana, umeak egin duten esfortzua jakinda ilusio egiten ziela, guretzat izan da oso polita. Bakizuten olakoa gehan eta normalean norbait gure etxera etortzen baldin bada, beti zerbait eskaini martzaio. Orduan, etortzen den pertsona oro normalean ikuskizuna, musika, beti eskaintzen zaio zerbait, beraientzat ere polita dalako, ez? Esatea, gure etxera etorri dira, bisitan, eta guazen eskaintzea zerbait. Eta orduan beti galdetzen digute, eta gaietan izkiozue edo txutxeak, ez dakize, behaiek, hemen bizidean pertsonak. Eta orduan pentsatu, igual, eman biharrean zerbait eta eskolan jatia, igual politiago izango litzateke, honea etortzea, eta gainea eskolan gelitu dian ume batzuk ere etortzeko aukera edukitzea. Orduan urrengo astean uste 50 ume datozela, eta asteartean tokatzen zaigu bizkotxoak egitea. Gainea horren dakago aukera, unitate bakoitzean sukaldea baita dakagu, orduan guri asmoa izango da, astearte goiz eta txaldea bizkotxoak egitea, behaiekin ere ekintza polita da, esatea, guazen zerbait prestatzea, guk egindako zerbait, eta behaientzat horrengo gunean eskaintzea. Orduan ja, ekintza borobiltzea. Eta horrengo hilabete begira, esan da, eskolatikan, ikastolatikan ikusten dugu gogoa dagoela, ez? Gauzakiteko eta gurekin kontatzeko, eta, hainbat gonbite izan ditugu azkeneko aste hauetan, inoteria ziala, ioteak, intxixuk, ezagize, baina egia da, hemen mal dagoela, eta ikastola pixkatu urruti gelditzen zaigula, eta horrek zailtasun handia da guretzat, dazkagun baliabidekin, eta behaiek honea etortzea izan da, zorte izugarria eta zoragarria, aukera izugarria guretzat.